Egia esan hiztegi kontua futbolen nahiko zaila da euskeraz aurrera eramatea, hitz asko erderaz dira eta igual hitz horiek bai esaten ditugula erderaz, baina ez dela beste guztia euskeraz. Zerbait ona, eta euskera zitea gure hizkuntza dela eta hori entrenamendutan eta arlo guztietan erabiltzea oso ondo dago. Ideok etorritzapena gu gaztetan jolasten genuenean erderaz entrenatzen genuen, entrenatzaileekin erderazen eta alde hortatik ni uste bai eman daula pausu handia. Azken egunerokotasunen erabiltzen duten hizkuntza badanez, berdin jokalari edo entrenatzaile bezala. Danen entrenatzaile guztien lana da txalogarria eta nola ez, euskera lehen hizkuntza bezala kirol alorrean erabiltzen duten entrenatzaileena, ez?